Gure lasterketa astera doa. 22 partaide, 12 etapa eta ia 200 kilometroko bidea Andorran hasi eta 3 erregen mairako gailurrera. Bidean, mendi tontor eta mendi lepo garaiak zeharkatuko ditugu. Desnibel oso gogorrak, paraje harrigarriak eta guztia azken 25 urteetan Pirinioetan ezagutu den elurte handienarekin. Abian da, gailurra extrem 3 erregen maia. Eskuinera! Jaitsi eskuinera! Wow! Kontuz, kontuz! Baina duzu? Egon lasai, lasai. Banderak! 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 Oso ondo! Kontuz hemen, asko mugitzen da. Begira non dauden, galduta! Aierdi! Aierdi! Nosti jonda hori! Oso gaizki. Ez da, iritsiko. Entzun bezua? Bakarra zara o ekipoa gara? Ekipoa. Ba, orduan entzun guri be. Aurre, Zapaldu ondo! Zapaldu! Sakoia, Ebili! Venga, ba, animo, butian! Eska, ba, Venga! Venga! Venga, hemen! Betu! Honea! Venga! Balantza, utzi. Iritsi da gailurra extremen edizio berria. Gure 22 lehiakideak autobusean daude dagoeneko, Andorrarako bidean. Enkanperrian hasiko da lehenengo etapa. Momentuz, haietako inork ere ez daki nora doazen. Ez da 6 ibilbide duten aurretik ere. 6 orduko bidaia dute Andorraraino. Denbora pixkat bai, elkar ezagutzeko. Ni baina hain ez nervioso jartzen, bai, pixkat ja zuek ezagutu dut. Naset zespero zuen bilatzea dago. Epa. Jendea fuerte guztet hemen, Ni iritsi naizenean eta holako makinak ikusi ditut, gizonen artean gehien bat, eta esan, ostras, hemen dago... Jendea flako ikustea, jendea... Zaparote ikustea, Baina hasiera baten dana gatoz korrika mundutik, ez? Osea, mendixen edo asfaltuen, baina dana gazkorrika lari. Hor ikusiko da, nor da bilen ondo, txarto... Bai. 22 lagun ondo emateko Zenbakiak ez dute, zaila. Lehenengo gunean dena ondo, baina gero, a ver... Alegin duko, bea. Penuria egoeretan da, jentia ezagutzen da, ondo ezagutzen da momentuan. Zara zuen, Urduri, lasai hartu, bale? Ultrago... Zoze, venga, lasai hartu, Ia, galduta zabiltzate eta leku hori arriskutsua da. Stop! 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 A ver, galdu jonga. Ya está. Kendu ingo burutik. Animo ingo ga. Juan, berriro, etapa berria zea. Oido, bide barrizo bilatu eta animo, bale? Venga, ya está, bai. Ze bide gurutxetan, herriko kartelean. Herrin esan deu bi zerela, eta bik berdinek. Nola dakiu berdin ezala, igual zan handi aurrea. Nik ikusten dut hemen asko ibilitako jendia dagoela, asko ibilitakoa, eta bueno, ni personalki nire kirola ez da hau, eta bueno, ikusten dedanez, mutur fina asko dago hemen, eta mutur fina zerbaiten seinale da, eta bueno, saiatuko gara zerbait diten da, eta aurrea. Apa, hoi da! La, hoste, alde trabati! Ja, Jose, gaunduiak, favorez. Galdu, baina? Gaunduiak. Venga! Venga! Hormaiziko txakurrak esaten zuen itizuela, arraparri pasar, akuk iguela. Arapar pasarri Ganar. y ganar. Xabier Zaldua, aizkolaria. Lehiakideetako bat izango da urtengo gailurra extremen. Lehendik ezaguna dut eta Zumarragara joan naiz. Gurrutxazpi baserrira. Aizkoran aritzeaz gain, mendian ibiltzea ere gustatzen zaio Zalduari. Zaldua! Ei! Horri motel! Txaldeon, ez diapa esango zega pikatzen nahi izen. Hoxe? Bai, Hoxe? Ontan erregulatzea laiz. Bueno, Txiki txikitatik, zea gustatzea, Bai, Bai. Buri, baldakik noa sartu izen. Bai. Animauta? Bai, momentuz bai. Bai? Momentuz bai. Pirinotan debilitako aiz? Ez, Sekula jun. sekula.
hemen bultan. Hemen, ni entramentuk eta hemen goiko mendin daititxeat, eta nik zenbat, aizkorretik gora nik ez enean altitude gehiago hartuko. Zer iruditzen zait, hanze papel egin dezakeala. Bueno, papela nik fisikamente bate bildurik itzukat. Bate, ez elurrai, ez mendiri, eta nik gehien bat burukin zukate, nire burukin zukate pelaik handien azatik, eneo goituta etxetik kanpo dauten. Bakarrik etxetik kanpo lo inalde sekula. Bai, ingo nin, baina esibizion batea, Segovia jutea dituk esibizion batea, eta baina egun baten junda aurrengo entorri. Eta... Akeski pasatzen dek, orduan? Ez pentsa ondo ez. Apa zaldua, apa Iñaki! Momentu sensibletan, azkenen sufritzen nahizean, etorritu da, eta ez dago, remedio, falta muzatzen dut, eta ez da. Txaldeon. Txaldeon, Ibon. Maider, Elorrita. Etxagoatzen. No, Esan bat, txaldeon, Iboni. Somos gea. Ondo, gizona bialtzeko gogokin. Bai, Bai. baina etxiko aldu. Zue gabe etxiko aldu gizon honek. Bueno, beti hori esaten da familia pezindola baina gero bere mundun bizia, Hola. Bai? Bai. Oan ala esan dugu, bildurra ematen diola, bildurra etxetik kanpo. Bai, burue hoi dauke burun beak, denbora guztin. Erderaz esango, pero los mejores matrimonios son los que cuando la mujer manda y el marido hace lo que le da la gana, Bai. Hori hemen gertatzen da. Gurrutxa espin hori gertatzen da. Etxe danetan, Bai, ez dakit. Batik hain dut eta bestia nahi du nahi. Oixe. Bestela lehen urten datana segitu hemen zuen, ezta? Programa. Dana, nik bai. Bai? Bai, guztua. Arria teatzen zan da, ja horrekin hasi ginen da. Bai, jarraitu genuen da. Guztua, ginen ikusten. Ikusten nahi zala zezatezun. Lehenengo honen esan, nik lehenengo honen ikusi nunen, pentsa honen, nire gizena jungo zen bata. Behan ajunitzen da. Horrean ikun bardet. Bai, Eta teia jaso zunen? Bueno, ni etxen neon da, Maider, eseri. Eta zen, ze pasatzea, eta bakizu zuineko txein diten. Eta, gai, eta zesan diozu, baiet. Zuri galdetu behar dizutela, eta zenei galdetu behar diazu laguntzaiz. Zer iruditu zaizu? Ondo ibiltzeko aukera baitula? Bai, mendin da, hola, eta kirolen da, hola, bai. Halako genio bizi aldu? Kristona. Bai? Baina Jesu Kristona, ezin ez imaginau. Nik uste igual jende gutxi dakila. Etxen halako, ze aldu? Ez etxen, ez etxen eta kalen ezberdin, Osea, da... Nere bi alabak lehenengo hitzea aite, igual, aita. Eta bigarrena igual mekauen dios bat, osea, ikasi zuen. Bai, Mutxu idatze ja, gorako. Hostia, porrekin bugu jo alien aio. Me caben dios. Xabi, bertan da kaude. Su puta madre. Markak eta hostia. Beste aldeara izango, gozoara izango, non baite? Gozoare bada, baina iazu dana galdetu. Nik konta, bengo izu bestela, Hor txotziko du, hor txotziko du. Vale. Neri sorpresan harrapa duztu, hogeita bi elkartzia hola bapatian, hogeita bi pertsona hasieratik. Eta izen bat kanporatu egongo dien etapa bakoitzeko. Eta taldeak nola izango diren, egun gaude denak pentsatzen aber nola ziko garen eta dakigu. Taldeak egiten balin badia gutxo gora bera, adin desberdina dago jendeakin. Talde politak ateako dira. Bai. Bi taldetan banatuko zarete eta kapitainak zuk aukeratuko dituzu. Bihar talde berak osatuko ditu, hasiera. Orain, ez zaudete 3 talde, 4 talde zarete. Andorran sartzen egia? Ai, bala letxe, azkenean Andorra? Ni pareja bizi bat ez dautzen. Zuen? Ni ez aldek. Ni ez dautzen baten. Ni peinen hau izan, Ni ez? Zara, harri askokoa edo pista edo zer da hori Andorra? Euskalo? Ni idea. Ai, ama. Bertakun artez edo gaitik. Ai, ama. Oso zein gode, lasai. Bai, oso lasai zaudezu, Bai. Hombre, hola hartu, Fuerte guan aldu hauta. Hori da pentsatu ere izena. Men, hone hau da importantiena, burua. Burua engaino behar da. Naiz da gaizki jun,
Beti ondo zan da. Maia, sinistu, ez do problemik hemen, Eta behitu berdia, kaka daiola daudeta, mekaben dioz. Guazen! Balgea, ekipo! Bai! Hoi da, altu gogoen dikan. Balgea! Bai! Hoi da! Ua, tio. Puto asko. Puto asko, zide klaro. Han, marka, etorri! Eskuita. Hostia! Gerra egongo gaur, hemen. Jon Larrañaga naiz, Laga deitzen didate, 35 urte ditut eta Zumaiatik nator. Arraunlari hoia naiz. Kastadun tipoa naiz eta ez dut etziko erotuta ere. Orientazioa ez da nire fuertea, eta bertigo apur bat ere badut. Gure aldizez, komentau da, bez? Txarra izango dela. Ikusi hotelez, txarra ingo dau. Txarra ingo dau, Gauzen altueran egon da. eta hori, eta hotza. Edurre egongo da, edurre egongo da. Bai. Hori da pixkan neuri, hombre, bilurre ez, baina bai, abertzelan, bai, ez nago itxute gainera, eta, bueno, abertzelan manejetan gazen edurtzan, eta... Bildurrein elurra, bai. Elurre. Edurra eta aukinimu, ondiokan teknikoa usaia egiten da, baina, bueno, hori da baitxapean xarma, ez? Bai. Hemendik ikustea bai xarma, gero han bertan garen igual... Pare bat, mekauen diez gaiurra botan zibe. Baina, bueno, danetik proba barko dut da. Zuen pentsatzen den gogorra izango zenik. Gehiago korrika, baina ezke hau. Pentsatzen lurra zapalduko genila, baina gaur bezala, krampoiak eta piol eta laulago gauzak egin. Hori denin espero, hain bestez. Tia, kontu sarrisa dauz, Zer dekau! Opa! Txon. Elur puta hau. Beste 10 bat urtean nik ez dit elur zapaldu. Hogeita bi korrikalariak iritsi dira lasterketaren irteerara, bidearen 0 kilometroa. Hauxe da, guztiok elkar ezagutzeko garaia, eta baita probaren lehenengo xehetasunak ematekoa ere. Kaixo, ongi etorri hogeita bioi eta zorionak. Zorionak, gailurra ekstremeko bigarren edizioan parte hartzeko aukeratuak izan zaretelako. Bigarren edizio hau, edizio luzeagoa eta gogorragoa izango da. Aukeraketa zaila izan da, hautagai asko izan dira eta hautatuak zuek izan zarete. Zuek hogeita biok. Kirolari apartak zaretelako eta gainera mendia eta lehiaketa maite dituzu. Eta guk hori nahi dugu. Kirolariak, lehiaketa eta mendia, maite duen jendea, hemen egotea. Beraz, zorionak denoi. Zuen gandik, horixe espero dugu. Hogeita biok, gehien maite duzuen hautzuta etorri zarete, ona, familiak, lanak, eguneroko bizitza, eta abar. Eta, zeuen artean, denetarik dago. Kirolari mota askotarikoak zaudete. Esate baterako, duela 6 urte korrika hasi, eta horrexek korrika hasteak bere bizitza aldatu zuen, 4 seme-alaben ama. Libe. Hola. Kaixo. Hola. Zemoz? Ondo. Ez una ama? Nire ama korrikan egongo dontxe. Bai, laster etorriko da. Zemoz dabil, urduri edo joateko gogoz edo? Bastante urduri, baina ondo mantentzen da. Bai. Zai da, gogor prestatzen, gogor entrenatzen? Bai, oingo gotan asko doien mendire. Bai. Baina esatze tranquiltzak apur base geroan gogor eman bikotzena. Nolatan eman zuen izena? Zuk animatu zenuen? Bai, berak hasieran dudak zaukezan. Ezakixen ondo taili mongo ban, zelako nibela gongo zan, da nik esadotan, ama, jun da ikusi da eingo zuzose. Balixo da bonetako nire amak da gustatu dengo da bera. Gero korrika egin da. Hola. Ze? Veronika, ez da? Bai. Opa. Kaixo. Kaixo.
Zemuz? Ondo. Poste naiz? Bai, nire bai. Ze, entrenatzen edo? Bai, entrenatzen. Bizaparradi egarrapau nau, baina gustora, bai. Ondo, ni hemen txet, zure alabakin, Bai. berbetan. Da, ondo. Esan dugu, korrika zeizkoztik, beste emakume bat omentza. Bueno, bai, egiz esan niri bizitzie aldatu jozte korrika itxiek. Bai. Bizitza aldatu, onbeste? Bueno, ni bai esango nuke, hombre, bai gauza asko pasau diez honek 6 urtetan, ez bakarrik korrika eitxiek, ez? Bueno, indara 3 urte beban handuen nintzen, orduan hori be aldaketa oso ondiz izan zen. Eta bebai indala 3 urte igual azinean korrika hau pizka serixo hau hartzen, ez? Lasterketetan konpetitzen, serixo hau entrenetan. Eta, bueno, prozesu bat izen da, baina niri, bai, asko lagundu uste. Zerbaitek bereziki errespetoa eragiten dizu? Hombre, a ber, zerbait dana orokorrean zenik mendixen ez nazi bilitzeku, Elurretan ebiltako zena? Ez, elurretan nik elur panpinak eitxe. Bai, rampoia jantzen dituzu inoiz? Inoz ez. Ez, olakorik ez. Bueno, hemen pizka tiratuko gu edo zer, zera beraka? Txot, a ber. Queda beraka. Recuperat. Kirolen bat ingo zenun aurretik, edo? Bai. Levantamiento de niño. Bai. Amamantamiento en línea. Arrastre de carro. Ai, ba. Osea, triatlon egite zenun. Laume. Nire laumiekin akordetan nintzen eta, hostia. Amentxe, ijatuz. Urrenez urren, 7 eta 8 Ironman amaitu duten 2 kirolari ere badaude hemen. Estatu mailako maratoia irabazi zuen, punta eliteko korrikalari bat ere badaukagu hemen. Duela urte dezente izan zen hori, baina seguru nago ura ere oso ondo konponduko da. Edo 23 maratoi amaitu dituen emakume, irribarretxu eta eskarmentu duna ere bai. Orain geratzen izadena abiadura baino da jakinduria, ez? Ana naiz, 52 urte ditut eta askoitin bizinez. 23 maratoi egin ditut, beraz, distantzia luzeetan aditua naiz. Diesela naiz eta presioa ezai gustatzen. Gure artean lehen mailako eskolari bat ere badaukagu. Etxetik egotea asko kostatzen zaiona, baina seguru erronka honetan ongi konponduko dana. Piraguista bat ere bada hemen, 22 artean, erditu ostean, korrika hasi zena eta arrezkero korrika kategorian dabilena. Maialen naiz, 33 urte ditut eta Andoainen bizinez. Nire indargunea errekuperazioa da. Ez naiz gauzak erraz barkatzekoa. Irabazi nahi dut eta indartsuenak kanporatzen saiatuko naiz. Esan da bezala, denetarik aukeratzen saiatu gara eta denak etzarete korrikalariak. Zuen artean, arraunlariak, arraunlarioiak, eskubaloi jokalariak eta futbolariak ere badaude. Guztiok esan duzuenez, lehiakorrak zarete. Bihartik aurrera, hortarako aukera izango duzue. Hori demostratzeko, lehiatzeko. Aurretik 400 kilometro baino gehiago da euskara. Eta nik, gomendio bat emango nuke. Lehiatzea eta gozatzea. Bai, hemen benetan lehiatzen denean gozatu ere egiten baita. Venga! Vamos! Aupertito! Arrapatu gaitugu! Venga, animo! Euskin! Amenaz! Eman! Taktika eukiko dabe gure atzien gatziegu kontroletan. Talde urdina ikiarri poliki hasi da. Ikiarri poliki hasi da, arrate digoa kaskau. Pakarra batek itxak gure aldumen. Ez, inope. Hane, zuk? Zer? Ez, ez da? Vamos! Gauski no son todo terrible, Terrible. Oso ona. Onden por apio ataka. Oso ona. Venga, Bratur! Ya está. Egin hau, Vaya, sufrir bide. Venga! Arrapatuko dituzuela? Bai. Ezki pasatu. Bueno, baina beti sufritzen lortzen dira gauza, Torri, Auskin! Torri! Arrapatu itxuta. Venga, raidek eta. No. Proba oso gogorra izango da. Goimendia, Gordina, hementxe hasita, Andorrako, Enkamp. Eta bukatu, eta hau ez dakizue, 400 kilometro egin ostean, Euskal Herriko mugan. 3 erregen mailan. 3 erregen maiko tontorrean bukatuko da. Beraz, bihar goizean, hementxe, San Román de Lesbonseko baseliza honetan. Goizan goiz.
Bihar arte eta sorteon guztia. Informazio hau jakinde oin egie da bildur puntu hori somatzeko zule, baina ni gogo asko egin hau eta oso indartzu ikuste dut nire burua momentuz, baina bueno, nik pentseta dut rekuperazio izango dela puntu oso klabe bat. Ibonek ondo enkargatu da batzuen palmaresa eta argi gehatzen, eta egia esan niri norberan palmaresa igualtzait, nahi berdintzait. Norberak gaurko egunera arte induna, ez du ezetako balio lehiaketa hontarako. Nahiko nuke astiro jutia, baina... Bueno, esan besti dago, Ez, esan dolen. Ni ez determinatu bihar gauza posbider. Bai, behar bada, bai. Venga, Iban, animo. Baina, ja... Osea, erdi mareauta... Baina behar jarri aurretik eta... Baina, bueno, bere terrenoa dago, Iban naiz, 40 urte ditut, eta Bergaran bizidan Loiola Atarranez. Muga egoeratan pronto gorra dakar. Gorroto ditut peloteruak, eta agintia dakaten jendiai gerturatzen diana euren mesedetako areta gehiago. Dudari gabe, indartsuak kanporatzen saiatuko naiz. Aurtengo gailurra estren berritasun bat baino gehiagorekin dator, baina behar bada azpimarragarriena kontseilua da, batzarra. Egunero bide erdira, azkena iristen den taldeak nire ondoan eseri beharko du. Eta bertan, erabaki oso garrantzitsuak batzutan oso gogorrak hartu. Esate baterako, korrikalarietako batek bertan lasterketa uztea. Zuetako bat hemen geratzea. Amaitu da, berarentzat, 3 erregen mailako bidea. Kitxo, orain, 2 talde egin behar dituzue. Eta aho batasunez, denok ados egon behar duzu. Etxeragoan ez doa inoa, hemen. Eta egingo dugu honako, banakako lasterketa. Hemendik helmugara, azkena etxera. Aurten ere, Gari Aristegi Fisioa eta Alberto Aierbe, Zegama Izkorriko zuzendari ohia izango ditut nire ondoan. Euren laguntza ezinbestekoa izango da antolakuntzan. Edizio hau aurrekoa baino askoz ere gogorragoa izango da, eta Garirekin geratu naiz. Azkeneko aholku batzuk jasotzeko. Zer dugu izan? Arropa egin da, doktore, Ni beti guapo biltzen naiz. Ja prest, Preste, Bueno, presteo. Bai, beti. Zurekin juteko edozein mundu da. Aurtengoa beste dimensioko zerbaitek, aurtengoa. Bai, arrisku handio, goimendin asko ibiliko gea, elurretarten sartuko gara, eta horrek ez du esan nahi 1000 metrotan, 2000 metrotan ibiliko garela, baizik eta hortikan gora. Eta hortikan gora ibiltzen zarenean, orografia zeharo aldatu iten da. Orduan, hor zeukiko dugu. Bai mendilepok pasatzerakoan, elurra eukiko dugula. Arriskua. Segurazki, pioletak, krampoiak eta jakin zauzu zenba gauza erabili beharko ditugu. Malda pikoagoak ero. Hori da. Arri suelto gehiago. Jendeaz dago oso itxuta elurretan ibiltzea, Fijatu zaite aurten zenbat istripu egondia Pirineotan, Ez da tontakiri bat horri ibiltzea, Tengo golpen bat. Bueno, golpe da bakarrik, bale? Oain zerra jarriko dizut eta garbituko dut, bale? Ez da ez errori. Lasai, Bat eta bestia, aurreratu bat eta gero bestia. Hori da, aurreratu bat eta gero bestia, aurreratu bat eta gero bestia. Hemen zaude, oso ondo, lan polita. Bendaje hau jarriko dizut, babesteko pizkatxo bat, eta horrela bintzat ez diogu utziko berriro barrualdea etortzen, bale? Lasai, erori suave atzera, suave. Ederto. Gogoratu, gehiegi ez dutzen egunean. Azkenen igual, lehertzeko arriskoa ere. Oso ondo, venga. Animo talde. Venga, erde. Ja, 1500, 2000 metrotan, alturan eragina zenbateko da? Haundila, egon. Porque hemen ez ditugu 10 kilometro egingo. Orduan, 1500 metrotik gora pasatzen dugunean, 2000 metro eristen garenean, osasun atletikan, oksigeno falta dakagu. Eta ez hori bakarrik, hotza egongoa. Hotzarekin gure metabolismoa gora etortzen da. Osea, ez dala gora etortzen dala, baizik eta norberak sortu behar dula. Ez dirudi, baino, erritmoa ez da ondia, baino, altura ondien gaude. 2000 metrotan. Hori antzematen da, horrek ahuldadea sortzen du. Edan, hartu arnaza, isilik joan behar da, joan isilik,
Baina hoi mareauta bazoaz, hori da... Ez, baina ez da zero, osea... Baina hori da azukre falta, ja. Pajara, orduan jantzak. Sozioan utzi da, baldakin ondan. Zeo ze bakit, Bai, ez da? Pirineotan dabil. Ua dabil, errekorridu guztia egiten, ez korrikalarik eta partaidek egingo dutena. Bakarrik, baizik eta beste alternatiba batzuk bilatu. Esku honetan gaude bintzat, Bai. Arek emangoik dana, ondo lotutara emangoik. Bai. Aurten esan zida gaina, 3 egun lehenago pertsona bat bidaliko dula, bidea ikustera. Talde gorria, galdu indala. Bai hori askotan gertatzen dek, urduritasun hori, azkenago atze, presioa, urduritasune eta azkenen arazeiten duen. Gure bi taldek hortik etorri ditu. Ba ikusten dek, han lainepen hortxezio, bai, laza. 3.000 metrotik gora zauzkak, 3.000 metrotik gora. Da hemen ezkerrera, gelditzen da Pirineko gailurrik altuena, garaiena. Aneto. Hortze, bai. Aurrena, gorri. Gero urdinek. Ziztu bizin. Bai, korrikan, sartu itxo pinudia. Deitu nionean baldagiz esan zia. Erotu intzeate, neguzun azarretu intzalanekin, erotu intzeate, baina nola jungo haitu karai baldakik zer dan hori, eta antzabilek sekin. Bai, Alberto bak izo, gauza baken gaztetu ditena. Bai. Beira nola, on. Gure esperientziaren ahotsa, mendian, netzako haren hitza eta serio esaten diat, netzako mendian Albertoaren hitza betidek azken hitza. Dudik ezuk. Benetan esatezu. 400 kilometro 12 etapan. Bidean, Andorra, Katalunia eta Aragoi zeharkatuko ditugu. 3 erregeen mahaiko gailurra jo aurretik. 22 lehiakideek dena eman beharko dute finalera heltzeko. Gozatu eta sufritu guztiok egingo dugu, baina irabazi bakarra. Korrikalariek gero eta informazio gehiago daukate. Bai ibilbideari buruz, eta baita gainerako lehiakidei buruz ere. Atxeden hartzeko unea heldu da. Bihar hasiko da eta lasterketa. Bueno, aio gea gure logela. Partaideek egun osoa eman dute elkarrekin, eta dagoeneko hasi da beraien arteko kontrola. Eta bestiak zer iruditzen? Nahiko maia... Bai. Nea prestatuta daula, bai. Bai, zerak esatute ez dutela entrenatu, baina ni uste... Bai, danok ez dugu entrena. Eta fin-finak dena gainean. Bai. Jone naiz, 29 urte dauzkat eta Zumarratik nator. 4 urte daramatzat lehiatzen eta oso gustora ibiltzen naiz. Etxeratan nahiko gaizki pasatzen dut. Burrukatzera nator, indartsu nago eta irabaztera nator. Ni flipatu dut, arrate 7 Ironman. Baina zer da? Arritzerik pila, bai. 7 gainea, ez bat, ez bi, ez 3, 7! Baina hain gaztea da gainea, noiz hasi izan, ba? 10 urtekin egin zuen lehendabizikoa? Arratenaz, 29 urte ditut eta Gasteizkoa naiz. Atletismo eta triatloiko klaseak ematen ditut. Nire ahulgunea burua izan liteke. Nire indargunea erresistentzia. Venga, 1, 2, venga. Pausutik izet. Neska honego sufritu duna, latza. Venga. Abarratei! Animo! Hanka etorriko ja! Burua gogorra daukat deintzat. Bai, hori bai. Guazen. No, zarate ondo? Bueno, sufritzen. Sufritzen? Bai. Arrate, ez dauz, zure moduko bi ez dauz, Hemen programan ez dauz, nire dinotzot. Pentsatu behar dugu pausuz pausu eta... Hoi da, biharkoa, biharkoa superatzen deun, da geho guak, ez? Bai, ez dugu pentsatu behar zenbat geratzen den amaiera arte bestera, ingo da oso luzea. Nik itxura ona hartu diot, zehai, patai. Bai, hori esan dut. Fina eta gero beak komentaitu gauza batzuk mendian da asko ibilitakoa, eta gero apalantzare lehen... Aierdi, agian. Aierdi baita. Nik gehatu nauke, flipauta, Bai, arratek Ironmana gain gaztia izan data, eta gero aparte baita anako 23 maratoi eta bestia, eta ez da, azkenean, hostia, ba, oke. Bueno, ikusin behar, hori be,
danape minik esartzeia, eta... Suertea ere euki behar gala. Suertea euki behar, eta... No, baiatu. Egunon. Mata. Bai. Ibon, ondo, hementxe? Bai, eskerrik asko. Bai, Zorionak, Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo. Ongo oso ondo. Bai, ezta? Bai. Eta gaina uste diat patea egun beren, jakin nuala, aita izango itzela, eta gure programara entorrela, ezta? Bai. Egun beren, Egun igualean. Eta gaina aparte, egun hortan be, gure urtea zituen, bisonak. Bionak? Bai. Egun beren? Egun igualekoa gaitu Egun bai. bereko zate, 32 urte. Eta izan zuen olako, subidon doble. Itxura atletikoa daukak? Bueno, ibiltzen gaitu, azkenean. Lasterketetan ibiltzen naiz? Bai, ibiltzen hau, bai. Kastina ikusi izkiat, kurrikulunak aztertu, eta nire pronostikotan 3 lau honenen artean nago. Bueno, izto txarra, Hola, pronostikoak izto txarra. Nik aurreko programiat ikusenean, perdidoko bata, eta azkenean hor ikusi nixuana bakarrik ez tokela fizikamente ondo fan, ez daik? Beste faktore batzu basatzak, faktore batzuk lesionaitekoak, faktore batzuk suertia, faktore batzuk lehenengo gunean etxea falika izela, nahiz da fuerte hon, azkenean hor bota zinuetuk, eta ez daik. Oso ondo, 3 kote, ia 4 kote. Bai, 3 tardi. Nora zoazte? Pirino eta fango batzuk zurizaldea, kusiko xu, bai. Ez duk inguru txarra? Ez duk txarra, ez. Oso ondo. Bai. Zorte hon. Bale, askarrik azpigon, eta fango batzukan. Prestatu. Bai, prestatu, bai fizikamente eta bai buruz. Ondo janda joan. Claro. Garrantzitsuek eta. Bai. Vale. Bueno, nire. Segi ondo? Bai. Animo zure ardunaldiaken? Bai, eskerrik asko. Aitz, zaragur. Aitz, tornea. Torria lupo irena. Eskoa? Egonei, ez, Epa! Zagia, Venga, angoatxo gibon. Agur. Heldu da eguna. Bukatu da azken asteetako itxaronaldia. Gaurtik aurrera ikusiko dugu, ea esan zuten bezain indartsuak diren lehiakideak. Elkar ezagutzen ere hasi dira, baina oraindik ez dakite taldeak nola banatuko ditugu. Urduritasun giroa nabarmena da. Da, ze espero zuen gaurko? Ze galtzen duguten. Gogorra izatea, hori ekipo. A ver, ze ekipo, a ver. Nola dijoan... Hemengo kezka, zema talde, zema... Binaka. Jakiteko, teknikoa izango den edo ez. Nik bildurri gehiena hori agate. Teknikamente, a ber, nola egongoan bustilla, lurra... Temperaturia. Oida, horrek ematik ezki gaudien. Lurra ez da hango mendiak, hau hemen mendik mendiak. Da nahi aurrein behar horretzok. Eta guztientzako da berdina. Bai. Eta ni baldaga, no? Batzuko beto eramango dut, beste batzuk baina, bueno. Gaur izango da lehenengo eguna freskonak gaudenak. Eta gaurtik aurrea lehenengo tesa gaur izango da. Jendea ikusteko nola da hon. Eta hortik anatea berko ditugu kontuak, nik usten dut. Elurrai, alergia zeat, alergia. Zer, nire guztakoa. Eguratu, Bai. Pasaka be. Baina, atxona, fresko atxonak, Bi atxona, ekipon. Bostetik bi atxona. Nanda letxez. Hemen inoki oto kontu getzegak, ez nike baina, ni banitxeak. Aldetan azkarrena. Ekipok eta hostiak, mikaben dioz. Venga, ba. Segi baina, tira, la hostia. Mikaben dioz. Nortasun handiko laguna da Jose Apalantza. Errezilera noa. Garai bateko maratoi txapelduna zertan den jakitera. Jose! Haida! Atzaldeon! Atzaldeon! Zer da? Emintxe, izarri pixkat ateaik eta bain ja zapatiliak eta pixkat lehortzen jarri eta... Honetako, faltik ez da itxontan, Beti pixkat aukera eukitzie guzta ezat, entrenamentutan da pixkat aldatzeko eta hanka adaptatzeko tare hona izatea eta... Romeo eta Julieta ematen diau? Atea, Oatxe! Guazen, pasian! Ai! Zara, Jose? Espaldiko? Ondo? Ondo, zen berkao? Postekoi. Pixka nekauta, baina? Nekatuta eta pixka sartuta, Onditu egon naiz pixka. Bai, kilo batzu gehiago, bai. Eharki, Jose, maratonean
nausi izan dakoa, askotan ondo bilitakoa. Zean, bai, olea horretan ez da? Olea horretan, bai. Vale, eta hornik zakur zaunka itziet? Bai. Jungo gea, txerrik itxarrak kontutan. Bai. Bueno, Jose, aiala prestatzen edo, preparatzen edo. Bai, denbora gutxi xamar eukit, eta horre gazte asko izango gela, eta fuertea jendia, eta hartuetan denbora prestatzeko, maratoirago ibili nintzen baino gehiago zaindu nauk. Eta gero kosta egiten, rekuperazio, ez da, Jose? Bai. Egun batetik bestean entramentu luze xamarrake bai, indizkit, eta kosta egiten, recuperatzen. Jose, 20 urte etzezke hau da? Bai, hoi ba, urte gezte gabetan, 12. Berrogeita. Eta iru leizte? Zenbat urteko imailako atletismo utzita? Hoi utzi niola, 18 urte, Maratoia, azkarrena, zenbaten korreka inoen? 2 ordu 14. 2 ordu eta 14. 2 ordu eta 14 minutu. 2 ordu eta 14 minutu, Bai. Zuek hemen Diego eta jende honekin Martin Fiz, da, horiekin ibilitzean, puntan. Bai, horrela, Eus helbururekin, aukerak ikusten ditu irabazteko? Nahi, kompetitibo naiz da irabaztiek gustauko litzatake, baina zailek ustezatik, nik adinare bai, lehengo ritmo asko galduta dakat, eta hor gazte jendea, oain gainak gure garaien etzan hola mendikarrera igeta, baina oain mendikarreratan da jendiek kriston afizioak, eta hor pentsatzen dut jende hona jungo dola, eta nik lau bost bat etapa bukatzi nahi nuke bentzert. Gaztiak sasoia eukitzeik, baina veteranoak zarra ez dira izango, azerik egia eta buruak edo. Erregen maiko gailurrera iritsi aurretik bide gogorra burutu beharko dute 22 korrikalarik. 3 taldetan banatuta aterako dira. Eta hornidura puntuan azkena iristen den taldeak bitan zatituko da. Gainera, Arintzalgo, helmugara azkena iristen den taldeko kideetako batek lehenbiziko egunean agur esan beharko dio lehiaketari. Lehenengoa etaparik laburrena izango da, baina ez horregatik errazena. 20 kilometro, enkanpen hasi eta Arintzal herrira bitartean. Hasteko 4 kilometroko aldapa igo beharko dute. Hornidura puntua 7. kilometro terdian egongo da, eta bertan azkenengo taldea bitan banatuko da. Ondoren jaitsiera Arantzeraino, handi kilometro vertikal bati ekiteko. Beste jaitsiera tekniko bat eta helmuga Arintzal. Ondo. Sí, Chuki, garen garen, kondo ikusi gabe eta... Bizi algeago. Primeran. Ondo. Sin quejar. Pres, parea. Bai. Hemen gare, behitze. Alberto gangontan, erronka handia dek, ekeo eta handigo, Ez dakit nizeidan pasatzen hemen. Lekutak harri gaituk, oinon, Dios. Gari, ura urruti ziok, Oso urruti. 200 kilometro baino gehiago, Hemen abitu, Andorran eta 3 Erregen maiko tontorrera. Hazeok gora bere apranko inberda. Bai, gora bera, eta ea, goiko ark zer bidaltzen digun. Horain igotzen para, osoa, eta ezer ikusten. Beti pisuaren zama, mendiaren aldera. 2750 metro. Iritsi gara eguneko punturik orenera. Gaur hemen zer gertatuko den, batek daki. Bueno, hau momentu oro izorratzen nahi da, eguraldia oso txarrera indu. Eta ea nola ateratzen garen, nolako komeritat. Venga, ánimo! Venga! Hausin bai, Eñigo! Egunon, kuadrilla! Egunon! Ederra, kuadrilla, Zer modu zaudete? Hemendik aurrera ondo egongo ez zote zeaten beldurrez edo? Jusko deu, esanten zona goiko horrek, petzen non. Entrenatuta etorri altzeate?
Bueno, pixka, bai. Pixka, Dano. Eta denok, labano hemen, lano kutsillo hemen. Ordurako. 8 kilometro, 10 segundo, itxeajun eldek. Peka! Beste aia gainean, atzean ditugu. Berdeak harrapatzen ja. Daude kakain daude. Batozela, venga. Hostia. Hemen da, Venga, ya está. Txitzau ja. 20 metro. Venga, hor dizkuta, hostia! Venga! Aprovecha iskutatzeko bestiai. Iskuta guztio, bale. Acaban de pasar ahora mismo. Arrate, pasa, ingouz, Haingati joiuteru. Apa. Beira, nun daude! Hostia! Aierri! Eitu beste ekipoa, joder! Beira! Jon! Bai! Nik ezin eta ritmo jarraitu. Gatu ingonak! Gatu ingaituk! Venga, ba. Bale! Txomi nauzkin! Animo, Bale! Ai. Venga! Ia ba, kuadrilla. Luzamendu gehiagotan ez gara galduko. Atzo zan genuen, aurten berritasunak izango direla. Lehenbizikoa, gaur. Lehenbiziko gunean taldeak ez dituzue zuek aukeratuko. Taldeak guk aukeratu ditu. Bai, gaur 3 taldetan joango zarete, talde batean 8 lagun, eta beste 2 taldetan 7 lagun. Eta talde bakoitzean kapitain bana egongo da. Eta aurtengo edizioan, kapitainaren figurak aparteko garrantzia izango da. Hartzen dituen erabakiak, iaz baino, eragin handiagoa izango dute. Ados, egon behar duzu. Bestela, azken hitza, kapitainak izango. Talde bakoitzeko beste kide batek gaur saio utziko du. Eta hori zuek erabeko duzu. Kapitainek, bat, salbatu egingo dudalako. Baina aldagai bat dago. Gaur kapitain on bat ikusi dut, orduan aldagai horrexegatik marra zeharkatu eta etorri nire ondora. Orduan, eskolan bezala, deitzen hasiko naiz. Konforme? Banaka. Arrate, Bai. zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Gazteiztik? Bai. Talde urdinera. Larra, nonabil? Men, iskutua. Iskutuan? Halako saiotan jende asko ibiltzek, Iskutuan, Aurreratu. Arraunlari izan dakoa? Aurten geldik? Aurten geldik da ia ze bai. Bale, ederki. Jon Larrañaga, talde gorrira. Gorria, bide, gure koloria. Ea ba. Aizkolarian onda. Xavier. Egunon. Zer moduz? Ondo. Ondo? Talde urdinera, Xavier. Xavier saldua, talde urdina. Kalderete. Aurrera. Segamatik, ez da? Bai. Maratoia eta egindakoa ez? Bakarren mato beste bai. Bai? Baina segaman bai? Segaman bai. Segaman ere bai, Bai. Aurten? Aurtekoa honea tortzatio ez. Bale, horrek zer esan edu. Sasoian etorri zehala. Ba, ustez bai. Bai? Jose Luis Pérez Kalderete, talde berdera. Kalderete naiz, 56 urte ditut eta zegamakoa naiz. Pazintzik gutxikoa naiz. Liderra naiz eta hortako jaiotan hau. Kanporaketan nik fisikoa baloratu dut eta ez sentimentua. Pata. Bai. Aurrera. Txantxikua, ez da? Bai ba. Oñatiarra. Oidok. Unai Pata, talde gorrira. Vale. Tanit, notzabiltza? Men, egunon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Donostiatik? Bai. Zer moduz? Ondo San Marko. Gogotxu? Bai. Tanit Pérez de Lezeta, talde berdera. Tanit naiz, 37 urte ditut eta donostiarra naiz. Mendiaz aparte, txikitatik baleta egiten dut ere. Enaiz estratega ona eta orientazioarekin arazoak ditut. Oso urduria, estremista eta berritxua naiz. Hotzak beldurra ematen dit. Tani, zer moduz? Ondo, lo gutxi egin da, baino atzo baino kerro eta bihar baino beto. Tani! Tani, bale. Zemorro nago. Bale. Honeaino, Beka. Hartu, gehau barbada gehau. Tani, lasai, ziztaku. Hartu arnazea lasai, hartu. Lehiatzeko zauduela esan diazu, ezta?
Tanitik lehiakorren ikusiko dut? Bai, ikusiko dizu. Tanitik lehiakorren ikusiko dut? Ikusiko dizu. Ane? Bai. Ane Piraza, Arrasatetik? Bai. Zer modu zene? Ondo? Ondo? Azteko goguekin. Azteko goguekin. Ane, ze kolore gustatzen zaizu? Beltza, baina ez dau. Berdea. Ane Piraza, talde berdera. Vale. Txegon? Ane? Bai. Kaixo? Zemuz? Ondo? Ondo? Ondo. Bueno, nik argazkitatik eta kastinetik zautzen dituk. Bai, a ber. Ondo? Lanetik, da oin tartetxo bat azkaltzeko. Bai. Así que, guazen pasiuen. Lana, soroslea zen, ezta? Hori da, bai, udan sorosle. Bai. Da urtien zier, monitore, koordinatzaile danetik apur bat. Egur pixka sartu duzu, edo... Bai, a ber, bai. Nere helburua da nere euneko mutia. Gaina sufritzia guztean jat. Kendo hori burutik eta gain. Hostia. Arrasateo kastie. Zer dut ikusten zera gero beruzkotan? Edurretan ondo. Bai. Velozidadeako txarra. Bai. Open, Vale. Venga, bai. Poliki baina aurra, venga. Esto nahi jo, Ikusi zema gatza hauen. Atrapa jo, zehon gondo. Zerbaitek berezik errespetu ere egiten dizu? Abiadurak, gustu baietz. Korrika asko itxeko etapak baldin badauz, gaizki pasauko dotor. Gora beratxuak baldin badien, nik uste hor hobeto moldatzen az. Ane, Bai. hau ez da korrika edo mendikontuak argi izango, harremanak ere, azkain egun oso intensuak izaten dira, ezautzen ez dezuen jendeak egin da bar. Erraz harremantzen zea, gauzak garbi ezate dituzu? Bai, harremanetarako pertsona errexana zela usteot. Guztean jate elkarbanatzia eta zehose esan behar baldin badot, esango dut hasieratik, eta bereziki jente ez ezagunakinaz. Nik uste dut arazua zenbat talen hau konpondu, bai, hobeto. Eba, baina, gauzatxo bat. Osea, nik ulertzen zaitxo zuri, baina berbaitzeko modua be. Osea, nik ulertzen da zuolako pronto auki aldozula. Baina, osea, bai, ulertzen. Baina bi bider, hiru bider esatu zunian mantzotzeko, eta bueno, bale, baina ja, hogei bider aldian ja... Bai, bale, aurran esan. Ez da erresa ez. Ez da, momentu esan behar. Osea, esan nahi dut, esan zaike, baina, bueno, tranqui. Osea, ez da preskaik. Listo. Argi, Olako beste batzuk nahiago esaten dute isili joa, ez dakiz zer, bai? Ez. Piskat, zurikeri piskatik jokatu, eta bai. Ez, frente ez nahi, bai. Tuzuko dugu? Aderra. Jose Apalantza, talde gorrira. Auskin, gure bidean jarra, korrikalari itxura bete-betekoa daukan bat behintzat, Izan da itxura egin ez dira zerreten, Gero abitxutagon hor ikusi zein jutean da zein ez. Oidek, arrazoidek. Beno, Auskin Galarraga, talde urdinera. Auskin naiz, 26 urte ditut, da bianetin ato. Isila naiz eta ez zait gustatzen nabarmentzen. Naiz konformatzen etapa bukatzeakin, irabazi nahi. Amaia Mutilba. Kaixo. Iruindarra. Bai. Egunon, Amaia, zer moduz? Oso ondo. Ondo? Bai, urduri pixka bat. Gantxoarekin noa, Bale, ondo. Ba, Amaia, ritmontan, jetxi berra zuen jetxi, bale? Amaia, buru hori gora, Bai. Oso negatibo. Eta hori ezin da kirolian ezin da, eta bizitzan ez. Osea, positibo nahi, Fizikamente ondo zabe. Aldatu behar dut. Bai, badakik ondo nagoela. Asko entrenatu dut, osea, que bai. Me cago en la mano. Aldatu behar dut, Osea, bai.
Kaixo, Ibon. Egunon. Egunon. Zer mokuz? Ondo. Ondo? Bai. Prest? Bai, prest. Xeri, lasai. Ziurtagiria da? Bai, ja egin dut. Zesan dizu? Ondo zaudela? Ondo nagoela, bai. Prest zaudela? Prest. Den aurrera? Eta gogoekin. Bueno, asko entrenatu ezu edo prestatu zea edo? Bai, asko entrenatu dut, dietan nago, asko entrenatzen. Zenbat urte dituzu? 28. 28? Bai. 28. 80-koa, bai. Eta lankidek esan didatenez, telebistan ere, aritu edo esperientzia bat dut, ezta? Bueno, gutxi. Esperientzia bat, eta bai, aurten iragarki bat egin nuen, Balaien lan egiten dut. Balaien Iruñan? Iruñan, bai, Balaien. Eta, pues hori, iragarkia egin genuen, frigorifikoa saltzeko, eta un poquito de mí está en esta casa. Bai. ¿Cómo quedará en una cocina de verdad? ¿Por qué no te vas a verlo? Se puede, ¿eh? Pasa. Bueno, el frigorífico queda espectacular en tu cocina, ¿no? No veas lo que presumo de cocina cuando vienen mis amigos a casa. Un poquito de mí está en esta casa. ¿Y en la tuya? Ze espero duzu, abentura hontatik? Ondo pasatzea, nire burua ere ezagutzea, egoera limite batean. Beldurra, zerbaitek ematen dizu, bereziki? Ez jakitea. Bai, hori bai beldurra ematen dit, baina igual pues mina hartzea, ez, edo jaitsieretan ez naiz ona. Ez, Ez naiz ona, eta taldean joan da igual hori beldurra ematen dit, aber taldeari nola... Nola eragiten. Bai, nola eragiten. Ez daukat. Hori da. No, ondo. Zukein aldozune. Ya está. Bai. Pero es que, sentitzen naiz nola utxik, es que... Hankak ondo ditut, eta hemendik ere bai, baina ez daukat gasolinarik, es que... Amaia Mutilua, talde gorrira. Ondo. Jone! Men. Egunon. Egunon. Zumarragatik. Bai. Zer moduz? Ondo, gogokin hasteko ja. Jone Zerezo, talde urdinera. Iban? Bai. Egunon. Egunon. Iban Biaga. Bai. Talde berdera. Osondo. Iñaki. Egunon. Egunon. Tolosatik? Bai. Ono. Itxura txarra ez daukak, Ike? No. Denetan mutilik haundina, eta astunena behar bada izango aiz, ezta? Akaso. Hala ematen dik, bai. Bai. Iñaki Errazkin, talde urdinera. Iñaki naiz, 29 urte dauzkat eta Tolosan bizi naiz. Arraunlari izan dagoa naiz, eta aurten korrik egiten hasi naiz. Motibo gabe aserretzen jendea ez eta aguantatzen. Unai? Bai. Unai Etxezarraga? Bai. Usansolotik? Usansolotar bat. Bai. Unai naz, Usansolotarra eta 27 urte dekoaz. Estoaz jasaten, lasterketatan psikologikoki erortzen direnak. Batan bategaz espanaz ondo eraten, segiduen igertzen jata. Albaldin badot, indartsuak kanporatuko dodaz. Unai Etxezarraga, talde berdera. Nagore? Bai. Egunon? Egunon. Denetan gazteena? Joe, bai. Nagore naiz, oinatiarra eta 19 urte dator. Batez be, lasterketa motzak egiten dut. Ezin eta guantau presinua sartzen doztan jentia. Irabaztea, satik ez. Nagore Uribarri, talde gorrira. Que igual gaztiena izatiak esperientzia gutxi eta igual jentiak ekipuan igual ez da gura esperientzia gutxi duen jentia ez dakit, ja? Irantzu, egunon? Egunon. Gernikatik? Bai. Gogotxu? Gogotxu. Egurre moten ator. Hori da espiritua, bai jauna, Eguna pasatzera eta gozatzera eta egurra ematera, Hala behar du. Egurra ematera etortzeak arrisku izaten du. Bai. Egurra hartzeak, bai. Bai. Baina, bueno, animo, benetan. Eskerrik asko. Irantzu nahi dia, talde urdinera. Irantzunaz, Gerniketik nator eta 31 urte dekotaz. Presiño handize sartzetza nire burueri eta horrek kalte aldoztein. Ezinaz geldirik egon, todoterreno bat naz. Pertsonalidade handiko pertsona naz. Gernikatik oso hurbilera markinara. Veronika? Kaixo. Egunon? Egunon. Gerrerako prest? Bai. Bai, ezta? Bai. Oso ondo. Veronika Noia, talde berdera. Oso ondo.
Edurne, egun hon. Pasaitik, ezta? Hori da. Prest, ezta? Bai, asko. Oso ondo. Edurne Jauregi, talde gorrira. Edurne naiz, 43 urte ditut eta Pasaiakoa naiz. Oso argia naiz, gauzak arpegira esate ditut beti. Pronto biziko pertsona naiz. Nire bildurra handiena nekea da. Korrikalariak asko entrenatu dira hona etortzeko, baina ez dira bakarrak izan. Ni ere saiatu bai nahi sasoian jartzen. Aurten, etapa guztiak egin nahi ditut. Helburu horrekin ezinbestekoa izan zait, Xabala nire entrenatzailearen laguntza. Oidek, Ibon. Oso ondo, Ibon. Beroketa bukatu du? Bai, listo. Beroketa bai? Bai. Zemuz nago, ondo, ezta? Hau tope hau. Nik nahi dit aldala oso egin. Eta nire itzaiak hon beste inporta, mantxoxio, bisixio. Nire dit, lezillo asuntua, eta, bai, txasizak eta makinariak aguentatzea. Bizak, Ibon. Horrek niretzako ez da kezka. Nire kezka ondinadek lezillo etortzia sekak lasterketa barruan nuanen, lasterketa gideratzen nuanen, jendiekin izketa nuanen, despiste baten, otxorkatila, o belauna, edo erorketa bat, porkean izango dituk igoerak eramangarriak, erraz jokoiz, baina beraka ikarari geizteaiz eta despiste baneikuek aberia hundizamarra bat diteko. Jorkatila. Batera ze, bihorritua? Crack indau. Crack. Lasai. Komentatu dit, zabiltzala hor, armasketa arazo txiki horiekin. Bai, baina ez da birikin kontua, Da normal, akumulazioa da kasu ja. Eskez. ¡Ostras! ¡Hostia! Nik akak errementeta ekota ez bitxo txasalako golpi hartu neban bebai. Gana ekot. Moreta. Igual ez to sufriren beste. Bizitzan. Ba, Ibon, ba, daun bezala gora, ja. Altza belaunak. Bien, Ibon, bien. Bien, Ibon. Ua, Andorratik 3 errege maila etorriko aiz. Ua, Pirineotako tokik edarrenetako batzuta. Itxason ikarari bilitako aiz, arraunen zaiatutako aiz, kontxan bat edo beste irabazitako aiz, eta itxasoko gizon aiz. Mendira jungo aiz, eta favorez, disfrutazak. Hago, tope prepatuta. Ibiliko aiz, 2500-2600 metrota. Parajak ezautzen? Han ibilitakoan hau. Makina gailur pasatakoan hau, handikan. Eta dek, harri-harri. Taldeak ari dira pixkanak osatzen, zeinak korrikalari talde bakoitzean. Lehen aipatu dugu aurten kapitainak, iaz baino garrantzia handiagoa izango duela. 4 lagun geratzen dira oraindik taldetan sartzeke. 4 horietatik 3 kapitainak aukeratu egingo dituzte. Konforme? Orduan, Txomin, torri hona mesedez. Txomin bustindui. Bai. Zelan? Ondo. Ondo? Bai. Ondarrutik? Bai. Ono, iaz ondarrutar bat izan genuen, hemen txapeldun? Bai, inaut. Bai? Zautzen alduzu? Bai. Bai? Bai. Vale, gerrarako pronto zatoz? Bai, goguaz. Goguaz? Vale. Txomina, 32 urte dakaz eta ondarrutarrona. Distantizia luzeko probak etxi guztaren gaztaz eta 8 iroman dakaz. Eneuken nahi nire talde indebilik eoti, ze beti keja eta keja dabiz. Bueno, Txomin, zeu talde urdinean joango zara. Vale. Zeure taldeko kapitaina, zuk aukeratuko duzu. Zure burua ere, aukeratu dezakezu. Vale. Zaldua.
Garki hasiatxu. Bai, balones fuera. Txomin, zerrati Xavier? Ba, ikustotelako ideak argi eukilikela, eta orduan ba, idea eta argi bakazu, ba, hasi indai, listo. Eta zure burua zerratik ez duzu aukeratu? Ba, responsabilidadik ez dela, nahi. Bueno, responsabilidadea, baina aukerare izan daiteke uneren batean, Bueno, ikusiko, gustazko, ba, igual urregun. Arki hasi gaitu, hori esan du. Kompromiso gara jarretziak. Bai. Bueno, hori konfiantza keinu bat ere izan daiteke. Zerbait ikusiko zuen zugan? Bueno, edade pixkiateta. Horrek. Xavier Zaldua talde ordineko kapitaina. Ez da nire intentzioa ni kapitaina naizelako, agintzen hastea, edo azkenen niretzako marroia gero etorriko da, kapitainana. Ana, torri hona mesa. Bai, ama. Egun hon. Egun hon. Ana Karkamo, Donostiarra, baina askoiti hartatu ez da. Bai. Zuk ere, Txominek egin duen ariketa bera egin beharko duzu. Alegia, zure taldeko kapitaina aukeratu. Zeu, talde gorrian. Talde Joango gorria. zara. Pentsatzen zuri. Joseri? Bai. Pentsatzen eskarmentu gehien duena dela lasterketetan. Vale. Eta, bueno, adina eta ere, buru gehiago izango dula gian. Vale. Apiok ere, adin tankera beretsuko izango baina ni ardura hori ez du nahi. Ardurarik ez. Jose, hori zer da, ona edo txarra? Kompromisoa. Daiardi, Maialen Daiardi. Zuen buruetatik zer pasatzen da? Bitako batek talde bertean sartu beharko. Eta bestea etxera igual? Eta bestea egin autobusea, zuzenean. Ez, alakorik ez. Daiardi, etorri nire ondora. Egun hon. Bai. Zer moduz? Ondo esan behar. Arratiatik, ez da? Igorretik. Arratiako txekorrak, txikarrak baina gogorrak. Hori inori, Gogor planta daukakik. Bueno. Eta txikarra ere ez, eta... Zurea pasarelarako, mendiek beste gauze bat eskaran dugu. Konforme, euneko eunean, itxura pasarelarako. Hori. Ekaitz aier dinaz, 42 urte dekodaz, eta Igorretik nator. 20 urtean futbolean jolastu hor. Autoestimu altu edekoz eta izaera gogorreko pertsona naz. Batxutan, empatia falta dekotela esaten doztie. Aiardi, aukeratu, talde berdeko kapitaina nor izango den? Kalderete? Bai. Bale. Maialen, egun hon? Egun hon. Maialen Gurrutxaga? Bai. Donostiarra, ez da? Bai. 22 lagun etorri eta bakarra geratzea ere, taldeak eginda daudenean. Bai, bildurra emateu, Bueno, bildurra emateu, nik uste kontrakoa dela. Bai, Zuke aurtengo edizioko lehenbiziko kakotxarteko privilegioa zure izango da. Taldea aukeratzeko aukera. Zuk aukeratuko duzu, 3 taldetatik, ze taldetan sartu nahi duzu. Berdia. Talde berdea. Venga, aurrera. Maialen, zergatik talde berdea? Bueno, danak orekatuak ikuste ditut, egia da. Baina, bueno, agian, ez dakit, Ibanekin ondo barre batzu botatzen ditut, eta, bueno, girua ere garrantzitsua dela iruditzen zait. Gero igual martxan ez ditu hain besteko barri botako, baina. Maialenentzat talde berdea da indartsuena, baina kontuz, handiena ere bai baita. Talde gorrian 7 korrikalari daude, eta Jose Apalantza kapitain. Urdinek ere indartsuak dirudite, Zaldua aizkolaria taldearen buru. Eta orain adi, gaurko etapari buruzko informazioa emango dugu eta. Ia, gaurko etapa, 20 kilometro. Elkamp eta Arinsal bitartean. Hasteko, igoera gogor bat. 600 metroko desnibela baino gehiago, 3 kilometro terdian. 3. kilometro terdian etapako punturik gorenera iritsiko zarete. 2000 metrotik gora. Eta jarraian, 4 kilometroko jetxiera bat. Eta 7. kilometro terdian, gaurko hornidura puntu bakarra izango da. Eta hornidura puntuak gaur berebiziko garrantzia izango du. Batez ere, azkena iristen den taldearengan. Kontrolgunetik abiatu eta ondoren beste 2 tontor izango dituzue. Biak 1600 metrotik gora. Eta Arantzetik aurrera eguneko 2. igoera gogorra. Ia kilometro vertikal bat.
handik beste 3 kilometro beherantz. Jetxira oso azkarra izango duzue, eta helmugan zaudetela uste duzuenean, bukatzeko beste igoera koskorra baina gogorra. Horixe izango da gaurko etapa. Eta berriro errepikatuko dut. Lehen, aipatu duguna. Kontrolgunea, anoa puntua, hornidura puntua. 3. taldea, azkena iristen denak, eraginak horrutziko dugu. Ondorioak. Hortik aurrera, zue ikusi. Deneri pentsako dute horniduraren kontuarekin. Izan lehikela, igual lehenengo iristen dena denbora gehiago dakala eta azkeneko gutxillo, batean bat kaleratuko guela agian 7 kilometro ondoren ez dakit. Baina bai kezkatzen nagoela. Gogotxu, Venga, Ya se terminan las bromas, Broma gutxi hemen, Ama. Bederatzi, 8, apa mutila? 7, 6, 5, Venga, espera. Gogorre. 3, 2, 1. Edur, zile ditzu, benetan. Lasaixo fango za, eta remonta bintzake geixau, karri. Benetan. Oxigenoa nahi dut. Olako igoera jarrita okerrago, bakarren bat lertuko da. Nahiko nuke astiro jutia, baino... Bueno, esan besti. Ez, esan do lehen. Ni ez determinatu bia gauza posbider. Orain, ez zaudete 3 talde. 4 talde zarete. Hai, oso ondo du. Kontuz! Begira non dauden! Galduta! Aierdi! Hosti jonda hori! Arrapatu gaitu! Venga, animo! Hostiosko baino, beti falta. Partaide bat behintzat, gaur etxera da. Horregi ez begitzu, horregi ez begitzu.